Eusko Alderdi Jeltzalearen Bizkai buru batzarreko burua da. Itxaso Atutxa! Epa! Desastre! Desastre! Ongi ez! Ongi ez! Agatzeta, kompainia, desperdazeta! Se pasatza, se pasatza! Desastre! Ongi nio ez presenta! A un desastre, xaia! Enol, zera presenta dugu hau Itxaso! Gure Itxaso, nazte borraztean, da, ez, desastre. Andres Leizaola, zertaz ari zara? Aire, xabe. Zergatik sartu zara? Enean espero, zugan digita. Itxaso, gure Itxaso, nazte borraztean, da, ez, hau da, preparau gari da, kasue. No, preparau gari, elkarrezketa prestatuta daukagu. Zeinere ikusaitu? Aire, desastre. Ganoraz egin dut gu aurkezpena. Tumarano, eta, aire, bildu, eta. Zer, del entorno, eta, eh? Hau, aire, iso, iso. Zento! Gure Itxaso, gure gure hau da, prestatu. Aforma horrexan hon da. Aforma horrexan. Ikurriñan kolorean loriek eta ere zerkeixak, anun da. Zeta, izara, zeure kabuz etorri altzara, Andres. Bai, bakarro, no da, ez partiduak eskauta. Partiduak eskauta da. Ba, ergan horaz kontrevistia. Itxarrotza zer, komprobateko, eta. Hemen, hau, danataz enteatzen, hemen topo bat daukau, imaz! Ez, ez, ez. Ezkera betorri nazen, ke? Ke ez, hau, imaz, eta, Itxaso, Itxaso, eta, gure Itxaso, eta, hori un desastre, eta, desastre, hau, ere zerkixo, jarri ere zerkixo, eta, un desastre, kamaz, eta, ondo garbitzu, eta, kristala, ondo, eta, eta, Aitor, aitor, kamero, eta... Bueno, ba, Andes! Forma goizan dut. Afaita eta jumbatuta. Bueno, hori zeu zela. Hori zeu, ene zerkisa, jarri, ene zerkisa, eta... Torre, una. Bai, hemen. Hemen zuzua dago. Hemen zuzua dago. Ez zukez, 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 bestela aproxako zu, atezaten aldeko kanpartia, pinte, eta, na, del entorno, eta bildu, eta... Jutean ez zu, juli gonez, kasi, ez zu, ez zukez, eh? Vale. Nos conocemos, eta... Espatak, ez zuen, ni ez dira. Espatak, hartu. Gaina, espatak, ez dira. Espatak, ez da, venga, venga, espatak, hau, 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 Hortxe! Hola, hola! Epa! Aire zerkixo eta... Hola, ondo! Ondo jarri hori! Loria, loria nunda, ose, ikurriñan koloreko loria. Loreik eta ez da, gau, fruta pixea dena ez du. Aire, bueno, fruta pixea de kolore du loria. Loria izta gordon ez. Ez da. Ez. Bueno, alfombra bai, politxoa, eh? Arrozek eta ez, eh? Ez, ez. Ez, ere, panazko, txaketiak eta... Kasa de pueblo, komenu de día, eta... Arrozek ez, ez. Ez, ez. Klabe niña, eta jera nio, eta hoi bai. Ah, espatak agora, eta... Vale, espatak agora. Ah, etxan, etxan, eta... A ver, que desastre. Hola, hola, esnaiz jarriko, eh? Andres, hola. Hola, esnaiz jarriko, eh? Batxokixan, acabo de... Andres, Andres. La rumba, eta, la rumba. Ah, esan. Lasai, eh? Aurkestoko aldo gu behinko, zeute. Ah, eta, Hola, gaurko dugu, eh? Venga! Tumaran, eta, venga. Venga, ikin baraldega, aurkezpena. Ese, Xaber, eta. Xaber, Jaun Andreok. Jaun Andreok, gurekin da Eusko Alderdi Jeltzalearen Bizkai buru batzarraren presidentea, Itxaso Atutxa! Asa, no, hori, bai, Itxaso. Iki, iki, eta. Etxerkiso, etxerkiso. Hemen, hemen, tira. Aurrera, Itxaso! Zer, hori, hori. Hemen azpiti pasatu behar duzu. Nire, bai, nire. Kaiz, Itxaso, zundaz, eta. Gurekin, venga. Bueno, Itxaso, bimuxu. Ez que digaz, eta. Gabon, eta ongi etorri. Gaztia ere, man, bimuxu. Itxaso, kontu zen. Gau, Itxaso. Kontu ese, ese marido que da del entorno, de bildu, de sorte, eta. Gurekin. Zin zen deko zuen, machimbrados, zuntzarra, no se. Ez, zuzastre. Zuzos pagoza. Hala, xile, horri gortxe. Mil ondoan, eh? Abandatu berre! Abandatu ondo algara Itxaso. Osondo? Bai. Zuen etxean. Bueno, nire. Zolako arrera gaz igual getitzeko etorriko naz. Bueno, zuen... Zuen etxean esan duzu, baina zu... Hemen dik ezagutzen zaituko guk Euskal Telebistatik. Bai, ez esan zen bat urte. Batzu badira, batzu badira, bai. Urte, urte moru. Esan dezagun hogeitaka. Hogeitaka. Hogeitaka urte. Geure telebizin duan, eta zare, kexatzeko modu. Horain berriz etortzen zarenean aurrekontuez hitz egitera, eta etorri behar izan. Bueno, gaur ez daukazu horrelakorik. Zuek esan.
Pero Itxaso, zuk gaur egun politikan buru belarri sartuta zaude, eta hor Bizkai buru batzarrean, ba, erantzukizun handiak dauzkazu. Baina, senarra diputatua da Madrilen, Aitor Esteban. Eta etxean zer gertatzen da? Ostegunetan, ia Madrildik etortzen denean, asteburuan, politikari suetena emango diozu, bestela, azen beteka da, ez da? Bai, baina normalean gu olakoak ginen, bai, zinot, lanean ibiltzen izan nire hemen ordutegi txarrekaz, eta egia da politika gintzan zuzenean ez ez, baina gero asteburuak gure etxean betiko edo zein etxetako asteburuak dira. Bronka, kerosketak, zemekaz bronka, gure artean beba. Nintendo, eta, Filiminas, eta. Hori, neskalagunak, kale. Itxasek ez daude, demori ba, zio bezala de pintxopote, azte duen, eta... Bueno, baina proposan baina ikabekot joan gonaz. Zanganeria, eta... Urretxuko pintxopotea. Torriko zea behin, itxaso? Bai, gustora baina. Urretxuko pintxopotea. Ez diok, zer eskaini hemen txipilionik eta batzakiko txipilionik, ez diok, ekarri bazpare, eh? Zer, zer, hau ez dut zena, berak gure dauen, ja, eta, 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 utziko diguzu el jaste. Bai, bai, sei, sei, eta. Sei, sei, eta. Eta, eta, sei, eta. Astuna, astuna izuna. Eta. Bizkaira loan beharko dut. Bueno, bajute, no, zita, batzen, baina, iaiz, zia, zemarkatu, ez da zemeni, de Joseba. Bai, bai, hori ulertzen. Joseba, hori ulertzen. Gero ditzazu, nahona Joseba. Eta, baina. Aste barruan Gipuzkoan, aste burutan bizkaia. Ba, ez da plantxa, ez da plantxa. Baina Andresek herri ikuspegi sakona dauka. Ba, uste dut ipar buru batzarrekoekin eta... Ba, ba, eta... Ba, fenomenoan, hande emakume bateko. Ba, baina, ala faltzen da, be... Arrantza dago zein, eta arrastena. Bai, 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 Bueno, zu Itxaso, hemen produktore lanetan urte askoan aritutako azara telebistan. Bai. Politikaren munduan ere audientzia datuei begira egon behar izaten alduzu, eh? Bai, handaukaguna da audientziak bi urtero edo lau urtero emoten dauzku esala, ez da? Audientzia hor, audientzia beti. Bueno, baina Eusko Barometroa deman ditu datu batzu, berrikitan. Bai, baina hemen nengoanean, goizeko sortziterdietan, egunero, egunero, eta domekan ez iran egoten horrek befaltan. Eta gaur egon beha audientziak begiratzen gora, zondi. Telebistako audientziai begiratzen diezu oraindik. Bai, ondino nagor, monoagaz. Duke bai, eh? Eta ze, hau ez... Baina zuena ondo, eh? Bai, hori ez, eh? Kontrako ez da harri, eta... Ez da pelota, eh, baina... Zortzitan euskitzek bialtzizkigu, bezperako audientziek, eta hor txerote gaia. Eta bai, eta gaizki oitzen ari dira. Baze peinan, bialdu jozu guzurruko bat, sustu hartu deien. Bai, batzu hanka sartzen izaten du, eh? Eta zuke, kobratzen da bi, eta lau, zimino... Hora izaten, zimino keri xak, eta... Bai, kobratzen da bi, eta... Jo! Horta hoitzea, eta gero, derrepente, larun bate goizian, ah, gaur etxeo, gaur etxeo, gaur etxeo, gaur etxeo.